Kaixo eta ongitorri jakindunera. Gaur, aminei buruzko bigarren ariketa ikusiko dugu. Kasu honetan, aminak izendatuta dauzkagu eta marraztu behar ditugu. Lehenengo eta behin, etilamina daukagu. Gure talde nagusia amina bat izango da, eta gure radikala etil bat. Etil bat, bi karbono ditu, lotura guztiak sinpleak dira, eta amina bat ipinko digu alde batean. Berdin da, amina hemen ipintzen duzuen, hori hau izango da nire lehenengo karbonoa hemen ipintzen badut, hau izango da nire lehenengo karbonoa. Eta orain hidrogenoz betetzen dut. Hurrengo kasu honetan, fenilamina daukagu. Berriro ere, amina bat daukagu. Baina kasu honetan gure erradikala fenilo da. Fenil erradikala, bentzeno erradikala zen. Gogoratzen baduzue. Orduan, bentzena marrazten dugu. Ziklohexano bat dela lotura bikoitzak alternatuak dituena. Eta, berdin da, zein karbonotan ipintzen duzuen, hau izango da, hemen, adibidez, amina bat ipintzen dugu. Eta, listo. Eta azkenik, azkenik ez, bi fenil etilamina daukagu. Gure talde nagusia, gure kate nagusia etilamina izango da. Hau da, etil bat amina batekin. Orduan, hemen ipintzen dut amina, adibidez, eta etil bat, bi karbono dituela, eta lotura guztiak sinpleak direla. Eta, bigarren erradikal honen, bigarren karbonoan, fenil erradikal bat ipiniko dut. Orduan, hemen amina badago, hau izango da nire lehenengo karbonoa, eta hau bigarrena. Orduan, hemen fenil erradikal bat ipini behar dut. Bentzeno bat. Ziklohexano bat, enlaze bikoitz, lotura bikoitz, alternatuekin. Hemen hidrogenoz betetzen dut, eta listo. Eta azkenik, 3 klorobutilamida daukagu. Amina, barkatu. Kasu honetan, gure kate nagusia butilamina izango da. Hau da, 4 karbono, lotura sinpleekin, eta mutur batean amina bat. Ni amina hemen ipiniko dut. Orduan, amina hemen badago, hau izango da lehenengo karbonoa, eta arantza kontatzen dugu. Lehenengoa, bigarrena, hirugarrena eta laugarrena. Eta hirugarren karbonoan, kloro bat daukat. Orduan hemen, kloro bat ipintzen duzu, eta bat, 2, 3, hau izango da nire hirugarren karbonoa. Eta hori ja, loturak ipintzen ditut, eta hidrogenoz betetzen dut. Eta horrela geratuko da molekula. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.